Nik uste denok oroitzen garela 2012an izan zen egiazki mugimendu popular hartaz inbasioaren mendeurrena zela eta etzela. Denon memoria kolektiboan edo gehienon memoria kolektiboan hor gelditu da mugarri bat bezala markatzeko beste mugarri triste hura. Baina tronpatzen gara pensatzean orduan bukatu zela Euskaldunon independentzia. Gure herriak ezarri zituen egitura nazionalak oraindik beste mende batez egonen dira martxan, eta gaina mende hori bai historikoki, bai kulturalki, bai estetikoki izugarria izan zen. Naiz eta oso lurralde murriztuan, baina argitu zuen gauza franko. Eta hortaz oso gauza gutxi dakigu. Orduan nire lehenbiziko helburua komiki hau atareatzean izan da, hain zuzen ere, 200 urte betetzen direla aurten. Eta orduan hori markatu egin behar dugula. Euskaldunontzako oso data bat ezinbestekoa da gure burua ulertzeko, ezinbesteko data ere bai salatzeko, lege guztiaren kontra Nafarroari independentzia kendu egin ziotela. Kendu bortxaz eta manera legez kanpoko batez. Orduan nire aktivismoa batetik liburua bateratzea, Nabarralderekin atera dudana, eta liburuan berean ez da gelditzen, ari gara olako antzespen bat prestatzen, musika barrokoa, aktoreekin, eta zer kontatzeko? Nik nola egituratu duan liburua, labur-labur kontatuko dut, 3 partetan banatu du liburua, lehenbiziko partean kontatzen dut testuinguru historiko batean Nafarroa libre hortzela, Nafarroa subiranoko estatuak iraunduela, beste mende hortan, eta erdiko trontzoan, liburuaren erdiko trontzoan, bigarren tintarekin eta zeratu duana, hortan kontatzen dut, irudikatu egin dut testu, garai hartako testu bat. Testu hori izugarria da. Testu hori da, pentsa ezazue, estatu sobirano bateko parlamentuko presidenteak idatzi duela liburu bat salatzeko ez dela legezkoa, normal den bezala, eta zuzenbidearen kontra doala Nafarroa Frantziari lotzea. Ez da garai hartako iluminatu batek edo poeta batek edo ez gure instituzio nazionaleko buruak idatzia. Hor, bera etzen bakarrik, berak representatzen du garai hartako zer gertatzen da herri honetan? Olakoak agertu izan direnean, espainolen konkistaren kontrako alegatoak eta hola, beti aipatu izan da. Eske hoien hart oso frantses zalea zela, edo Olagarai, edo Bizkai, hoiek ere ari zirela Frantziaren alde. Kasu honetan, delako parlamentuko buru hori da Lostau izeneko gizona. Harek idatzi zituen liburu batzuk espainolen konkista ilegitimoa atakatzeko, eta gaina defenditzeko Nafarroako erregeak bazuela eskubidea eta gaina bazuela manera errekuperatzeko manera militar batez batxitako Nafarroa garai hura. Baina egin du espainolen kontra idatzi, baina beste momentu jakin batean, 1617an egin du frantsesei esplikatuz eguzkia ez dela ilargi izaten ahal, ilargia ez dela eguzki izaten ahal, Nafarroa ez daitekela frantses izan, zeren Frantzia ez baita nafartarra. Erabiltzen duen mintzoa ere bai, ustakit moderno arran behar den, barroko garaikoa da, kultura barrokoak dituen ezaugarri guztiak dauzka, erran baita pixkat aldaketa, metamorfosia, natura, planetak eta hola, eta oso manera, garai hartako maneran, errebindikatzen du Nafarroa subiranoa behar duela izan eta segitu. Orduan, gero testu horren ondotik, hori egin dute euskaratu, bere garaian frantsesez idatzi baitzion Frantziako gobernadoreari eta harek erregeari transmititzeko.
Eta gero horren ondotik nik kontatu dut nola Frantziak erantzun zuen dakien moduan, baita armada izugarria igorri Nafarroara, herria okupatu, eta inposatu diktat bat edo ediktu bat. Hoi da, soberania batek beste soberania bati inposatzen dion legea. Nafartarrek salatu zuten ura, ez zuten egundaino erregistratu ez da onartu ere, eta menderen mendetan deklaratu izan da baliogabea efektu guzietarako. Eta azkenean, finitu behartzen kontatuz ere bai, nola Frantziako iraultza iritsiko da, Frantziako iraultza saiatuko da ere bai Nafarroari bere eskubideak kentzen, eta orduan ere, ze mintzo moderno arraten aldugu berriz ere, erabili zuten gure instituzio nazionalek errateko ez, delako diktatura baliogabea da, zen Nafarroako instituzioak ez ditugu sekulan erregistratu ez honetzi, eta Nafar nazioak zordio geroari bere jokabidea. Eta ez zuten sekulan onartu. Zer egin zuen Frantziak orduan ere, indarra baliatu eta Nafarroari estatua bahitu. Horren, alde hortati da historia, dudari gabe, baina enetako da, kokapen politiko baterako, herri menderatu batean, jakitea, bai mundu aitzinean, bai gure buruaren aitzinean ere bai, errateko, ez, Frantziak agintzen baldin badu gure herriaren parte batean, dudari gabe, ez bakarrik ez legitimoa, ilegala da. Hoi dire paperi gabe direnak. Gure legearen arabera, paperi gabe dira. Espainiaren kasuan, bagenekien, baina Frantziaren kasuan, beti kontatu izan digute, izan zela historio dinastiko bat eta ez hori da pixka nire aktivismoa eta nire ideia.